Erabakitzeko eskubidea. Zer esan? Erabakitzeko eskubideaz. Hori da, gure esku. Ia dozena bat urte, jaio ginenetik. Herri bat gara, herritarron garaia da, eta erabakitzeko eskubidea dugu. Eta hori da, egin nahi duguna. Erabaki gainontzeko lurraldeekin zer nolako harremanak izan nahi ditugun. Erabaki gure estatus politikoa libre eta demokratikoki. Ez inoren kontra, denon alde baino. Hori da, nahi duguna. Burujabetza espazioak. Zerbait falta da. Burujabetza espazio berriak irabazi behar ditugu. Eskuartean ditugun erronkak ez dira makalak. Eta datozenak ez dira makalagoak izango. Eta derrigorrezkoa da, erabakitzeko eskubide hori gauzatzea eta burujabetza espazio berriak eskuratzea. Ditugun eskumenak sendotu, handitu eta blindatu beharra daukagu. Hortik egingo dugu. Nahi dugun Euskal Herria, nahi dugun herri libre bat.